Sistema pneumatikoak ikusiko ditugu bideo honetan. Irudietan, sistema pneumatiko oso baten errepresentazio bat daukagu. Aire konprimitua sortzen duen konpresoretik lana egiten duen zilindroraino. Tartean, airearen tratamentua eta airearen kontrola egiten duen elementua aurkituko ditugu. Aplikaziorik ohikoenak elementu industrialak mugitu edo zanpaketa lanak egitea izaten da. Lehenengo elementu bezala konpresorea ikusiko dugu. Aire konprimitua sortuko digu energia elektrikoa kontsumituz. Ingurunetik airea hartu eta konpresorean airea konprimitu eta metatuko digu. Aire hau sistemara pasa aurretik mantenu unitatean egokitu behar da. Mantenu unitateak filtratu, erregulatu eta busti egingo digu airea. Lehenengo, zentrifugatuaz aireari humedade guztiak kenduko dio eta aire lehorketa egingo du. Hortik berriz ere zentrifugatuaz aireari elementu fisiko guztiak kenduko dizkiogu filtro batean. Behin airea lehorra eta garbia daukagunean, presio erregulatzailera sartuko du. Presio erregulatzaileak malguki joko baten bitartez sarrerako presioa jaitsi eta guk nahi dugun presioan jarriko digu airea. Gurpiltxo baten bitartez presioa guk nahi dugun balioan erregulatuko dugu eta erregulatzaileak beti balio hori mantenduko digu irteeran. Presioa manometroan ikusi ahalko dugu momentu guztian. Azkenik, zenbait instalazio pneumatikotan, lubrikatzailea ere jarri ohi dugu. Aireari olio tanta bat bota eta elementu pneumatikoak bizi luzeagoa izan dezaten. Ondoren, zirkuituan aurkituko dugun lehen kontrol elementua elektrobalbula bat izango da. Elektrobalbula horretara aire sarrera bat izango dugu. Azpitikan, P izena duena. Eta gainetik bi aire irteera izango ditu. 2 zenbakiarekin eta 4 zenbakiarekin izendaturiko aire irteerak. Elektrobalbularen erdiko enboloa ezker eskubi mugituko da. Eta enbolo honek airea irteera batetik edo bestetik irtetea kontrolatuko du. Kasu honetan, irudian, sartzen den airea bigarren puntutik irtengo da. Erdiko enbolo horren kontrola PLC edo kontrol elementu bitartez elektrikoki bobina estitatuaz egingo du. Elektrobalbula monoeonkorrek bobina bakarra izaten dute eta bobina horrek argiztatuta dagoenean enboloa aurrerantz bultzako du. Kasu honetan bezala, airea 4. irteeratik irten dadin
ahalbidetuz. Kontrolatzaileak argi indarra bidaltzea uzten duenean, elektrobalbula deseszitatu eta enboloa lehenoko tokira itzuliko da malguki baten bitartez. Era honetan, elektrobalbularen bobina kontrolatuaz, airea irtera batetik edo bestetik irtetea ahalbidetuko da. Aire honek, zilindroa izena duen eragilea mugitu arazten du. Sarrera bat eta irtera bat, edo kasu honetan bi sarrera, irteera edo sarrera bezala funtziona dezaketenak izan ohi ditu zilindroak. Airea zilindroaren sarrera batetik sartzen denean, zilindroaren pistoia bultzako du eta pistoi hori kanporuntz irtengo da. Ariketa karrera amaitu edo kontrako indarren bat ikutzen duen artean. Airearen norantza aldatzen baldin badugu, airea kasu honetan kanpoko sarreratik sartuko da zilindrora. Zilindroaren pistoia kontrako alderantz bultzako du eta atzean metatuta zegoen airea irteerako filtrotik, IESA izena duen filtrotik irtengo da. Zilindroa atzerantz bultzatuaz. Kontrol sistema honek zilindroa atzeruntz eta aurreruntz mugitzea ahalbidetuko du. Kontrol elektrikoaz eta haizearen indarra sortuaz.